Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean, amen. Jauna zuekin eta zure espirituarekin. Senideok, aitor ditzagun humiltasunez gure pekatuak, misterio santuak behar bezala ospatu ahal izateko. Erruki jauna, Kristo erruki jauna, erruki dakigula jainko guzti zaltsua eta gure pekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Amen. Aintza zeruetan jangoikoari, eta pakea lurrean haren gogoko gizonei. Haina hundi eta eder zaitugulako, gorazu, bedeinkatu bazu, gorespen zuri, auspez agur, eskerrak zuri. Jainko jauna, zeruko errege, jangoiko aita guzti alduna. Jauna seme bakar Jesu Kristo, jainko jauna, jainkoaren bildots, aitaren seme. Zuk entzen dezu munduko pekatua, erruki jauna. Zuk entzen dezu munduko pekatua, entzun gure deia. Aitaren eskuinaldean jarririk zaudezu, erruki jauna. Zu bakarrik santua, zu bakarrik jauna, zu bakarrik goikoa Jesu Kristo, Espiritu Santuarekin, jainko aitaren argitan. Amen. Egin dezagun otoitz. Jainko guzti alduna. Iguzu, pozez ospatu dezagula, Santo Tomas, zure apostoluaren festa, eta bere babesa eman dezaigula, guk benetako fedea izan dezagula oparo Jesu Kristo zure semearengan. Berarengatik, berak jaun eta jangoiko aitortu zuenarengan. Jesu Kristo gure jaunaren bitarte zurekin eta Espiritu Santuarekin jainko tarrege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Amen. San Pablo apostoluak Efesotarrei egindako epistolatik. Senideok, ez zarete arrotz, ez atzerritar, jainkoaren herriko kide baizik, eta jainkoaren familiko apostolu eta profeten oinarri gainean eraikiak, Kristo Jesus bera giltzarri dela. Honengan, ondo finkaturik, eraikin osoa gora dijoa, templu santu bihurtzeraino jaunagan. Honengan, eraikinaren parte zarete zuek ere besteekin batera. Espirituagan jainkoaren bizileku bihurtzeraino. Jaunak esana, eskerrak zuri jauna. Jauna dut hartzai, ez naiz ezeren beharrean, larre guritan ark nauetzan, atsedenezko urbizitara ark narama, tan bizkortzen ditarima. Jauna dut hartzai, ez naiz ezeren beharrean, larre guritan ark nauetzan. Jauna zuekin eta zure espirituarekin, Jesu Kristoren evangelioa, San Juanen liburutik, aintza zuri jauna. Tomas, 12etako bat, bizkia zeritzona, ez zegoen haiekin Jesus etorri zenean. Beste ikasleek esan zioten, jauna ikusi dugu. Tomasek erantzun zien, haren eskuetan hiltzezuloak ikusten ez baditut, nire atzamarra, haren hiltzezuloetan, eta nire eskua, haren saietxean sartzen ez baditut, ez dut sinistuko. Handik 8 egunetara, etxean zeuden berriro ikasleak eta Tomas ere haiekin. Sartu zen Jesus, ateak itxita zeudela, eta erdian jarririk esan zien, pakea zuei. Gero esan zion Tomasi, ekarri behatza, begira nire eskuak, ekarri eskua, eta sartu nire saietxean, eta ez izan sinis gogor, sinistetun baizik. Tomasek erantzun zion, ene jauna eta ene jainkoa. Jesusek esan zion, ikusi nauzulako sinistu aldezu. Zorionekoak ikusi gabe sinisten dutenak. Jaunak esana, eskerrak
zuri jauna. Gaurkoan Elizak Tomas apostolua ospatzen du. Toki askotan ohitura da eta esate baterako Donostin feria handia egiten da, festa handia egiten da, garai bateko kalendarioan ospatzen zen egunean, abenduaren 21ean. Baina Vatikano bigarrenak halako denboraldi liturgiko berezietan zeuden festa handiak, behintzat ez baziran ezinbestekoak behintzat, aldatu egin izan zituen. Eta horregatik, besteak beste, Santo Tomas apostoluarena abenduaren 21etik uztailaren 3 pasatu zen. Baina toki askotan, garai bateko ohiturai eta usadioai eta segituz, abenduaren 21ean ospatzen da. Baina edozein kasutan, abendualdia da eta Jesusen jaiotza eta bestelako liturgia oso ezberdina ospatzeko garaia denez, Vatikano bigarrenak horregatik erabaki zuen garai berezi horietatik ateratzea zenbait festa. Eta gaur ari gera ospatzen Tomas apostoluaren festa. Eta Tomas apostolua ezaguna egin zen, hain zuzen ere, sinisten besteak baino gehiago behar izan zuelako sinisteko Jesusengan eta bere piztuerarengan kostatu zitzaion sinistea. Sinis gogorra izan duzan. Alde batetik ulertzekoa da, ez baita erresa, sinistea pertsona bat hilen artetik piztu dela. Beste aldetik, pixkat harritzen gera ere, ikusi baitzitun, beste apostoluek bezala hainbeste gauz, eta batez ere bere lagunek esan da, bere beste apostoluk berari esan da, guk ikusi dugu benetan piztu da baino, hala ere Tomasek bazuen bestelako mentalidade bat, eta ez zuen sinistu nahi izan. Eta horrek egin zuen famatu, beste apostoluen inguruan, jende gehienak ez du jakingo zer esan, baina Tomasen inguruan bai, baita ere Pedro edo Juan edo baita ere oso ezagunak dira baino, horien ondoren kasik esan genezake ezagunena Tomas. Eta berak beste apostoluekin batera, Pentekostez gertatu ondoren, bere bizia dedikatu zuen Jesusek eskatu bezala evangelioa zabaltzera, herri guztiei, jende guztiei evangelioa ezagutzera ematea eta bataiatuz aitaren eta semearen eta Espiritu Santuaren izenean. Eta berak hain zuzen egin zuen Indiako hegoaldean batez ere burutu zuen bere lan apostolikorik handiena, gaur egun Kerala eta Tamil Nadu estaduetan Indiako hegoaldean daudenak, eta baita ere Sri Lankan ondoan dagoen uharte handi batean. Bi horietan aritu zen batez ere bere lan apostolikoa burutuz. Eta Sri Lankan, tradizioak dionez, gezi batzukin martiri hil zuten. Eta bertan bere bizia eman zuen, Jesusen berri ona zabalduz. Berari hainbeste kostatu zitzaiona sinistea, gero besteei sinisterazi zien eta esan genezake halako efektu berezi batekin. Jangoikoren errukia handia da, eta naiz gu pekatari izan, naiz guk askotan hanka sartu, naiz gu oso ahulak izan, baino jangoikoak erakusten digu bera hori baino askozaz ere handiagoa eta errukitsuagoa dela. Horregatik, berari kostatu zitzaion, baino aldi berean fedea transmititzen izugarrizko, esan genezake, ahalmena eman zion jangoikoak. Eta inguru guzti horietan, pentsatu behar dugu ze urruti zeuden garai hartan, etzen gaur egun bezala, abion bat hartu eta segitu nahi atzearea, garai hartan olako viaje bat izugarria zen, arrisku handiekin, hango hizkuntzak ikasteko eta ez zeukan kurtsorik interneten, edo ez zeukan gramatikarik, ez zeukan deuse, baizik eta aituz eta ikasi beharko zituen, hizkuntza ezberdinak gainera, eta bestaldetik hango jendeai bere inalak egingo zituen. Hala ere, Jesusen evangelioa, Jesukristoren fedeak indarra hartu zuen Indiako hegoalde horietan. Eta mantendu da, mende guzti hauetan zehar fedea. Eta gaur egun ere, portzentaje interesanteak daude, zonalde hortan kristauak direnak, garai hartakoak, kristau zarrak, ingles old Christians, esaten dute inglesez, garai hartako kristau zarrak, mantendu direnak 20 mendez, belaunaldi, eta gainera, esan genezake halako kristau biziera oso
sendoa eta daukatela inguru hartan. Fedea transmititzen dute, bokazioak badaude, kristau bizimodu guztietarako, halako toki guztietan bezala, ez dira perfektoak, inunez geran bezala, baina beti ere badukate halako fedea mantendu izan du dena. Berari kostatu zitzaion sinistea, baino Jangoikoak eman zion besteei transmititzeko ahalmen berezia eta gainera bere fede horrek iraundu izugarrizko egoera zailea, pentsatu behar dugu, inguruan dena hinduistak eta izan du dituztela, zonalde horietan, baino mantendu dira kristau. Eskatzen diogu bada, Tomasi, guri ere eman dezaigula halako fede sendo bat. Burnia bezin sendoa den fedea, mundu ontako gora berek hautsi eta suntsitu ez dezaketena. Eta bestetik ere, Tomasek ukizuen bezala, besteekin konpartitzeko ahalmen hori, borondate hori, irrika hori, kapazitate hori eman dezaigula Jangoikoak. Eta gure eskariak egingo ditugu, gaurko egun honetan bereziki sinisteko zailtasunak dituzten guztien alde. Jangoikoak eman dezaiela Jesusekin pertsonalki topo egitea. Hartu aita zerukoa, jainkota jaun betikoa, onartu gure eskaintza, ogia eta ardoa. Onartu jauna, gure zerbitzuaren tributoa, eta gorde gugan doai hauen fruitua, Santo Tomas apostoluaren festan, zuri gorespen opari bezala eskaintzen dizuguna Jesukristo gure jaunaren bitartez. Amen. Jauna zuekin eta zure espirituarekin gora bihotzak jaunagan dauzkagu. Eskerrak Jangoiko gure jaunari, egokida eta zuzen, egokida bai eta zuzen, non nahi eta beti zuri eskerrak ematea jauna, aita guztiz, santu, Jangoiko alguztidun beti ereko horri Jesukristo gure jaunaren bitartez. Bera da zure hitza, beronen bidez egin dituzu diren guztiak, bera bialdu diguzu salbatzaile eta erosle, Espiritu Santuaren egitez gizon egina eta Birjinagandik jaioa. Berak zure nahia betetzeko eta zuretzat herri santu bat irabazteko gurutzean besoak zabaldu zituen, eta heriotza ezereztuz nagusi agertu piztuera. Horregatik, aingeru eta santu guztiekin, guk ere zure ospe eta aintza goresten ditugu bihotz batez kantari. Santu, santu, santua, diren guztien jainko jauna, Osanna, Osanna, Osanna zeru goienetan, bedeinkatua jaunaren izenean datorrena. Osanna, Osanna, Osanna zeru goienetan. Santu zera bai jauna eta santutasun guztiaren iturri, santu egizkizu bada. Ogit ardo hauek zure espiritua isuriz Jesukristo gure jaunaren gorputz eta odol guretzat egin daitezen. Berak saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zijoala, ogi hartu eta eskerrak emanez atitu zuen eta bere ikaslei eman zien esanez. Hartza zuen eta jan guztio kontatik, hau nere gorputza data zuentzat emango dena. Afalondoan berdin kaliz harturik, berriz ere eskerrak emanez, bere ikaslei eman zien esanez. Hartza zuen eta edan guztio kontatik, hau nere odolaren kaliza data, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat pekatuak barkatzeko isuriko dena.
egizue hau nere oroigarri. Hau da, sinismenaren misterioa, eta piztu zerala jauna, zu berriz etorri arte, hau dugu hau berri ona. Horregatik jauna, zure semearen eriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu zuri eskerrak emanez, aldarean zure sarbitzari onartu gaituzulako. Eta apalik eskatzen dizugu Kristoren gorputz odolak hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Gogoan izan jauna, mundu guztian zabaldurik dagoen zure eliza. Eramazu, maitasun osora Frantzisko gure ita santuarekin, Carlos gure hartzaiarekin eta Eliz gizon guztiekin batean. Gogoan izan jauna, pizteko itxaropenean joan diren gure senideak eta hildako guztiak, aritzazu zure aurpegiaren argitan. Errukizak izkigu arren, guk guztiok betiko bizitza iritsi dezagun, Jangoikoaren ama Maria doatsuarekin, San Jose bere senarrarekin, apostolu santuekin eta gizaldi guztietan zure adiskide izan diren santuekin, haiekin batean gore zaitzagun Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan zuri aita jangoiko alguztidun horri Espiritu Santuarekin batean, ospetaintza guztia gizaldi eta gizaldi guztietan. Amen. Salbatzaileak aginduta erakutsiari jarraituz, bildur gabe esan dezagun, gure aita zeruetan zerana, santu izan bedi zure izena, etor bedi zure erreinua, egin bedi zure naia zeruan bezala lurrean ere, emaiguzu gaur egun ontako ogia, barkatu gure zorrak, guk ere gure zordunei barkatzen diegun ezkero, eta ez guten taldian eman, baina atera gaitzazu gaitzetik. Atera gaitzazu jauna, gaitz guztietatik, emaiguzu pakea gure egunotan. Zure errukiari esker pekatutik garbi bizi gaitezen eta estuadietan sendo. Betiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea noiz etorriko den, zai gaudela, zurea dezuerregetza, zureak ospeta indarra, orain eta beti Jesu Kristo gure jauna. Zuk esana da apostoluei pakea uzten dizuet, nere pakea ematen. Begira zure elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei, eta zure gogoa den bezala, emaiozu elizari pakea, eman batasuna, errege bizi baizera, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Jaunaren pakea beti zuekin, eta zure espirituarekin. Emaiozue pakea elkarri. Jangoikoaren bildotsa zuk kentzen dezu munduko pekatua, erruki jauna. Jangoikoaren bildotsa zuk kentzen dezu munduko pekatua, erruki jauna. Jangoikoaren bildotsa zuk kentzen dezu munduko pekatua, emaiguzu pakea. Ona hemen jangoikoaren bildotsa, ona munduko pekatua kentzen duena, zoriontsuak jaunaren maira deituak. Jauna, ni ez naiz inor, zunere etxean sartzeko, baino santzazuiz bat eta sendatuko naiz. Egin dezagun otoitz. Jainko maitia, zuk eman diguzu sakramentu honetan zure semearen gorputza. Iguzu arren, fedearen bidez, Santo Tomasek bezala, Jesus gure jainko eta jaun bezala aitortu degunok, gizakien artean gure bizitzaren eta gure ekintzen bidez, beti ezagutzera eman dezagula Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Jauna zuekin eta zure espirituarekin. Berika zaitzatela jainko guztialdunak, aitak eta semeak eta Espiritu Santuak. Amen. Zoazte jaunaren pakean. Eskerrak jangoikoari. Ama maite Maria, egi gozo lagun, zure bitartez Jesus
ikusi dezagun zure bitartez Jesus, ikusi dezagun.